Berriz ere, mila esker, ezkondu beharko genikeen, bai zera. Sigi-sagaka bere zeldara bazihoan gero, aingeru irriñoak begitartea apaintzen ziola. Handik laster haren urratsetarik abiatzen nintzen, energia atomikoz bitxiki errendaturik ni ere. Formakuntza egunetara joatean, hiri erdietako ostatuz ostatuzko kalbarioak debekatuak zitzaizkigunean. Alkoholaren menpeko izpirituaren amore ematea bilatzen nuen. Anitz gauza balioz ikertzen genituen hargatik. Makrame eguten, zen egoten, G puntuaren lokalizatzen, tindatzen, tantrak pairatzen, extraterrestreen keinu hiperbolikoen irakurtzen, trikotatzen eta josten, pastetzak kadelatzen, elkarteen alde juridikoen sakontzen eta zergak ez ordaintzeko baliatzen. Diruaren baztertzen, telegarraioaren eta DVD-aren teknikak ikertzen, WAP erabiltzen, gorputz lesbiana aztertzen, self-defense saileko irakaspenak praktikatzen, goiztiriak filmatzen. Txinatar medikuntzako yin eta yangekin moldatzen, Bibliaz eta ekumenismoaz jabetzen eta zizken aurka borrokatzen besteak beste. Larunbatean zentzen. Lasaitu nintzen eta zakarontzian haut zegoen gazna zatiaren eskuratzeko tentazioa eduki nuen. Garbitasuna lehen zela eta pentsatzea zein ez pentsatzea ateratzea erabaki nuen. Bizitzako une bakoitza herio txiki ugaritz azpiltzen zela sinestera heldua nintzelako. Hilotz, ibiltariak ginen egia erran, eta zenbaitetan usteltzearen urrin zizkolasoak azalean zintzilik genbiltzan. Artean argi-kilo eskasez eta mafrundi nengoen. Klats! Hontza bizitzeko bidean. Atxiz!